film berria da, eta filma aurkezteko taldearen ordezkaritza zabala dugu. Aurkeztuko ditut eta gero galderekin hasiko gara, galdera eta erantzunekin asko etorri baitzarete. Hementxe ditugu Roy Genti, nere eskubitera, arte zuzendaritza, Alexandre Postel gidoilaria, Dominique Parento-Leboeuf gidoilaria, Marc-André Gorondin antzezlea, Xavier Legrand zuzendaria, Yves Jacques antzeslea, Nathalie Duran argazkilaritza zuzendaria, Alexandre Gravas ekoizlea, eta nire ondoan Sylvain Corbel ekoizlea. Beraz, hasi nahi balin baduzue, galderekin? Ez aldago galderarik. Kaixo, arratsaldeon, Veronika naiz, Mubisekoa naiz, nire galdera Yves Jacquesentzat. Nola prestatu zinen rol hori egiteko, horrenbesteko karga emozionala duen rol hori egiteko? Hain zuzen ere, horri buruz ari nintzen hitz egiten nire kideekin, esaten ari nintzaien ere harritu egiten nauela, pantailan ikusten dudanean hain auskor. Eta batzuetan interpretarazten didate, kontrola handia dituzten pertsonaia, psikologo bat, abokatu bat, bere buruaren gain, kontrola handia dutena, kapaizen bat ere egin izan dut. Baina hemen benetan asaldatu nauena izan da ikustea, hor nire arreba ikusten dudala, nire anaia, nire familiare kokideak aurkitzen ditu nire aurpegian, hause da, gertatzen zaidan lehen aldia, sekula ez didate eskatu nire sentimenduetatik gertu egoteko, beraz eskerrik asko, Xavier Legrandi hain ondo zuzendu nauelako. Hemen beste galdera bat. Muchas gracias. Eskerrik asko zoriona filmagatik, galdetu nahi nioke Xavier Legrandi zentzuk dira erabiltzen dituen pautak edo oinarriak tensio sekuentza horiek sortzeko, zebai aurreko filman eta honetan ere sentitu dut beldurrik aragarria. Eta izua eta beldurrezko zinemarekin ez hori gertatzen, beraz, nola sortzen du tensio hori eta gidoilaria hemen dagoen ez gero, zein da inspirazioa historio hau idazteko? En fait, je pense que c'est bizarre de m'entendre. Kendu egingo ditute nire burua ez entzuteko. Tentsioa, nik uste du tentsioak bakarrik egon daitekela lekua egiten badiogu horretarako. Batzuetan uste dugu giar asko egon behar duela, ekintza asko, akzioa asko, informazioa, mentatu egiten dena erritmoa egiteko hori pentsatu hori dugu, baina nik kontrakoa pentsatzen dut. Hau da, horrek usten digu tentsioari ezartzen. Nik beti imaginatzen dut, zinta elastiko bat dela, gomatikan tira egin eta gero askatu egiten dugu. Zerbait organikoa da. Eta bai idazketan, eta bai filmatzeko moduan, beti saiatzen naiz hori aplikatzen nire lanean. Eta beste galdera zen gidoilarientzat, ezta? Beraz, mesedez, zuek erantzun, niretzat ere bai. Kontakizuna, erabaki nuen historio kontatzea. Eta gauza batengatik izan zen. Zerbait koherentea zen nire gogoetaren barruan. Eta nire lehen filmari lotuta dago. Lehen filmak hitz egiten zuen emakumearen kontrako indarkeriari buruz. Emakumearen kontrako indarkeriari buruzko gaia asko hitz egiten da gaur egun gizartean. Eta nik emakumearen kontrako indarkeria hitz egin nuen filma promozionatzean, baina termino hori nahiko hipokrita da. Ze emakumearen kontrako indarkeriak protagonista ez da ere aipatzen, arazoaren protagonista gizona. Eta orain, gizonen indarkeria landu nahi izan dut patriarkatua hitz egiten dugu, eta denok dakego patriarkatuak emakumeak zanpatzen ditula, baina baita ere seme-alabak, senideak, guk nola bizi dugun erregimen hori simbolikoki leku horretarantz joan naiz, nola eredatzen dugu eta nola idazten dugun gure historia, astuntasun horrekin, gure aitaren mamu astun hori gainean dugula. Beste galdera bat?
Zorionak filmagatik, galdera bat, eleberri batean oinarritzen da, eta Quebecen gertatzen da horregatik, eramaten duzu filma ara, Quebecera. Eta bigarren galdera da, zergatik Marc André egiten du protagonista gisa, zuzendaritza mailan kastina egiteko aldez aurretik berarengan pentsatu zenuten, edo nola izan zen Marc hartzea? Alors, non, contrairement au livre, Liburuan ez bezala, Postal est l'auteur, c'est lui qui a écrit son... Alexandre Postal da egilea berak idatzi zuen liburua. C'est une histoire... Istorioa etzen Quebecen gertatzen, Frantzian gertatutako istorio bada. Frantzian gertatzen dena. Protagonista Parisen bizi da eta probintzia batera doa bere aita lurperatzera. Probintzietara. Eta nik nire buruari esan nion, behar dugu distantzia hori handitu, sakondu pertsonaiaren isolamenduan. Eta horregatik egon bertzuen herri alde atzerritar batean, baina nahi nuen frankofonoa izaten jarraitzea. Belgikan pentsatu nuen, Suitzan, baina pentsatu nuen hurbilegi zeudela hemen Europan gaude, trena hartzen dugu eta berehala egon gaitezke edozen Europako hiritan. Beraz, iruditu zitzaidan, Quebec, nahiko modu naturalean etorri zitzaidan, eta Marc Gondré, Marc iritsi zen, ez egidoiaren lehen bertsioan, pixka bai geroxeago etorri zen. Ze liburuan ez bezala, modaren munduan bizi da, hasieran nahi nuen irudi femeninoago bat, klitxe bat, moda sortzailean inguruan, baina gizonen indarkeriari buruz hitz egiteko eta ikusteko gizon bat, hau bezalakoa, antieroi bat. Claro, rol maskulinoak nolabait beti izaten dira salbatzaileak, baina hemen ez, hemen bere burua salbatu behar du. Hau da, ez du biktima salbatuko, negar egiten du, gainera pixa egiten du gainean, hitz, eta beraz, eroiaren idea deserekena izan dut. Eta maskulinitatea ere bai, pentsatu nuen, Marc Gondré oso ondo dago, virilitatea du, eta aldi berean aur baten begirada du. Eta horregatik berela pentsatu nuen berarengan. Eta gero, ondorengo bertsioetan, jadanik gogoan nuen. ¿Hay alguna otra pregunta? Beste galderarik, hemen aurrean, Alicia? Hola, Kaixo, galdetu nahi nizueke umoreagatik batzutan, basatia da umore hori sekula ez dut ikusi, hain umore serio eta barregarria eta horren besteko sabretik atera zaizkidan barre algaroiek botatzea. Hau da, antzezrea da gehien sufritzen duena, film osoa gainean erortzen zaio erabat, plano guztietan dago. Marc, azken negar zotin horiek, zeri buruz ari zine pentsatzen, ze entrenamendu asko behar izan zenuen, ez? Horrela negar egiteko eta dena batera ateratzeko, ez da tristura denetatik pasatzen baitzaizu. On a tourné le film... Guk filma orden kronologikoan filmatu genuen hasi ginen, moda desfilearekin, gero Montrealera iritsi ginen, kanpoaldeetan filmatu genuen egunekoak, eta gero gaueko sekuentzia guztiak etxe barruan filmatu genituen. Argi dago, ni etengabe txantxetan nabilen pertsona naizela gustatzen zait platoan egitea, eta ez dut gero lana etxera eramaten. Baina nekearekin, neke fisikoarekin eta emozionalarekin, pixkanaka, joan nintzen, babes geruzak kentzen. Eta amaiera hasiran egin izan bagenu, behar bada ezingo nukeen une horretara iritsi hain erraz iristen naizen bezala. Ez dakit, nere burua askatu egin nuen, nere buruari joaten utzi nion. Eta sentiberatasuna azalean bertan nuen, nekatutak geunden etxe horretan, iritsi ginen leku horretara hiletaren momentuan, eta, ni Xabierrengan konfiantza osoa nuen, eta berak esaten zidana nik egiten nuen gehiegi pentsatu gabe. Baina egia da, egia esan, asko negar egiten dut egia esan, horrela da. Une batean esan nuen,
gai izango naiz jarraitzeko, negarrez jarraitzeko, eta bai egia esan, negar eta negar egin nuen. Eta nuen pentsatu ere egiten, besterik gabe, nik negar egin alizan nuen eta ez nuen ezer berezirik pentsatu egia esan. Baina, bueno, normalean ez da gauza hori erraz egiten, nik ez dut horrela negar egiten egia esan. Markatu. Zure pertsonaiak zergatik negar egiten zuen, hor eman diozu negar zoten ikaragarri behar. Zergatik uste duzu negar egiten zuela gizonak? Vous pensez qu'il pleurait pourquoi? Eta zuk zergatik uste duzu negar egiten nuela, zuk zer pentsatzen duzu zenik, nahiago dut behar bada. Zure egia nahiago du nirea, baino gehiago. Baina, bueno, gustatuko litzaidake zuek zer pentsatzen duzuen publikoaren interpretazioa jakin nahi nuke. Ze publikoak nola ikusten dituen gauzak, eta nola daude lotuta pertsonaiarekin eta historiarekin, ez dakit, unkitu zaituzte. Pertsonaia horrek, historio horrek, bueno, nik ez dut pentsatzen dudana esango, bueno, Xabierrek esan nahi balin badu esan dezala berak. Bueno, hau interpretazioari ireketa dago, badira pertsonak ikusleak zaten du, bueno, aitagatik negar egiten du. Bai, bai, benetan, zuk uste? Eta badago nolabaiteko katarsi bat gertatzen dena, hau da, zerbaitengatik askatu egin behar du. Ematen du egiara bat iritsi dela eta argira ateratzen dela egia hori. Hau da, dena aurrera doa ondamendi horretara eta iristen gera, une horretara, azken kolpea gertatzen den une horretara. Eta humorea, bai, humorea. Gertatzen dena hain gauza berria da eta gertatu gabea da eta aurkituz goaz oinordetza hori. Nik uste dut barre urduria dela nor bere burua babesteko, hau pelikula bada, ez da besterik pentsatuko, zinema besterik ez da, gure burua lasaitzeko, egiten dugun barre bat. Eta hor badago zerbait ankerra, orain ari naiz pentsatzen, hainbat bideotan, ikusten duguna, jendea erortzen denean, barre egiten dugu, ikusten duguna norbait erortzen bideo batean. Baina, ara, begira ze gertatu zaion eta barre egiten dugu orduan, hau da, ez da gag bati erantzuteko humore bat, nik uste dut, edo barre bat, nik uste dut hemen metatuz doala, eta badago jendeak barre egiten duena eta beste batzuk negar egiten dute. Bai, nire galdera da Legrand jaunarentzat. Eta esan duzunaren arabera, Mark esan duenaren arabera, film hau kronologikoki filmatzeak garrantzia du, eta orain esan dugun bezala, film oso interesgarria dela, eta eztabaida sortzen duena, eta nik uste du garrantzitsua dela, hau bezalako film batean. Eskerrik asko. Barkatu, bai. Hori da galdera. Bai. Bi galdera dira, orduan, bai. Ordena kronologikoan filmatu dugula, bai. Bai, Marc Andreek esan du, bai. Nire aurreko filman ere errespetatu egin nuen ordena kronologikoa. Luxu bada hori egin izan dut nire taldeari buruz. Aurkitu izan ditugu bitartekoak ordena kronologikoan filmatu izateko. Eta horrek ondorio eta oihartzunak baditu bere filmaketan bertan. Eta hau bezalako ibilbideak ere aurreko filmarekin kustodia partekatuan hor bat zegoen intentsitate bat areagotzen zijoala eta garrantzitsua zen aurrarentzat, mutikoarentzat. Beraz gauza bera egin dut kasu honetan. Hau da, amaieratik hasi, horrek ez zuen zentzurik. Beraz, ez zuen pena merezi amaieratik hastea horregatikan, ordena errespetatu nahi izan dut. Arratsaldeon. Bai, lehenik eta ben, bravo, zorionak, film honengatik ikaragarria ona iruditu zait. Galdera bat daukat, eta xehetasun bati buruz hitz egin nahi nuke, harritu bai nau. Eta da, azentua. Azentua
pertsonaiaren azentua, pertsonaia nagusiaren azentua oker ez banago. Hizketan hasten da Frantziar, Pariseko azentuarekin eta gero Quebeceko azentuarekin hitz egiten du. Baina ustez aspaldian ez zuela Quebekeraz hitz egiten, aspaldi danik alde egina zegoen Quebeketik 20 urte, eta bapatean Quebekera hitz egiten hasten da, eta ara, kontxo, zeratik hitz egiten du orain azentu horrekin. Eta xehetasun mota hori behar bada bat dator Kiribilorrekin, filmaren hasieran agertzen den Kiribilorrekin, eta behar bada adierazten diguna filma garatu egingo dela modu horretan. Ez dakit, hau da, angustia krisiak izaten hasten da, Quebekera hitz egiten hasten da, eta horrek bat egiten du Kiribilorrekin, hasierako Kiribilorrekin. Bai, egia esan, badu horretatik zerbait. Nik uste nuen, pentsatu nuen, tragedia etortzen zitzaidan gogora, Edipo edo Hamlet. Edipo, azken batean, ari gara saialdi bat buruz hitz egiten, berak sendatu nahi du, berak sanazio nahi du, Tebasetik handoa, ze orakulo batek esaten du, bere eta hilko duela, eta bere amarekin ezkonduko dela, eta Tebasetik alde egiten du, baina azkenean, ze gertatzen da guzti kontrakoa hondamendia. Beraz, Kiribilorrek kontatzen digu, ze labirintoan dagoen, ez dago irtenbide bakarra, da itzulerarik gabeko puntu bat. Eta Quebeceko azentua, bai, Quebecen bizi izan zen. Eta gainera moda eskolara joan zen Quebecen, Papillon eskolara joana zen. Beraz, bere lehen 18 urteak Quebecen pasa zituen. Eta berbada ez da azken 20 urtean bueltatu, 38 bat urte dituelako pertsonaiak. Ematen du pertsonaia, sortu duen pertsonaia osoa, ematen du transfuga bat dela, ematen du denak goitipera jausi egiten dela, hori egiten dela, kontrola galtzen du, erabat. Baita ere bere sustraien kontrola galtzen du, deserrotua sentitzen da, herrialde hori atzean utzi du, baina bapatean azentua bueltatu egiten da, bapatean, arrapaladan. Zorionak lehenik eta benizugarri gustatu zitzaidan zaintza partekatua eta baita ere gaurko filma. Nik uste dut azken negarrak zerikusia duela berarekin, beragatik egiten duela, hau da harreman ikaragarri txarra izan duelako eta ikusita ze gertatu den Yves, ikusita aitaren laguna, nola dagoen sartuta trama honetan, baina hori nire iritzia da. Gainera gelditzen zaigu jakin gabe ze harreman egon den aita semearen artean egoera horretara iristeko, banantze egoera horretara iristeko, pentsatzen dut zenuela harago joan nahi. Baina ni galdera funtsean, hau da, gainera, iruzkin oiez gain, lehen da bizi emakumeen kontrako indarkeria, bigarren film luzean gizonezkoen indarkeria, eta hurrengoan, etorkizunean zer egingo duzu, zerbait aurre ikusia baldin baduzu, Xabier Legranen karreran zorionak eta eskerrik asko. Behar bada decepzionatu egingo zaitu, baina ez zait gustatzen nire lanari buruz hitz egitea. Hau da, bukatu arte ez dut hitz egiten lanari buruz, baina sorpresa izango da, itxoin eta ikusiko duzu seguru, harrituko zaituzte dela beste galderaren bat, hemen aurrean. Eskerrik asko aprobetxatuz Mark Andre hemen dagoela galdetu nahi nion zer sentitzen duzu erreferente bat izatean LGTBI Q+ komunitatearen ze papel rol mitiko bat egin zenuen Crazy filman eta gizon homosexuala naiz eta heterosexuala izan hori aparte uste du niretzat talka bat izan da gizon gehi gisa ematen du nera bezaroa itzuli naizela beraz zer sentitzen du ezale asko izatean komunitatetik. Premièrement, je pense que sartu naiz, urteak pasatu dira harrezkero. Eta nera bezarora itzularazten bazaituztet, tira. Hau da, privilegio ikaragarria da. Bere aldikoa film horren parte hartzea, Crazy film horretan parte hartzea, impactu bere bizikoa izan zuen pertsona askoren bizitzan.
eta duela 18 urte, filmatu genuen Crazy, eta etengabe aipatzen didate film hori eta beti pasadizo pertsonala kontatzen dizkidate. Film horrek bizitzak aldatu zituen, eta eztabaidak eta elkarrizketak sortu zituen. C'est un film qui reste malheureusement encore d'actualité. Film hori oraindik ere oso egungoa da, zoritxarrez. Baina, ondo sartu da, ere bai, film horrek unkitu egiten du oraindik ere. Eta bitxia da, ez da normala, film bat egitea, eta mezu bat helarazteko, jendea unkiarazteko, ja proiektu hartan ikuste dut inorketzuela susmatzen, ni hemen engongo nintzela, 18 urte barru, eta oraindik ere film horri buruz hitz egingo genuela, hau suertea, ezta? Beste galderarik? Bitartean, galderak pentsatzen dituzuen bitartean, nik gauza bat komentatu nahi nuen. Hau da gauza erakargarrienetako bat, Xabi Legranden filmetan, ez dakit adosengo gozareten kideak, da eszenaratzea. Nik uste dut, bai, zaintza partekatuan eta bai, film honetan, eszenaratzea batez ere barrualdeetan, benetan ikaragarria da, ikusgarria da, mugimenduak nola koreografiatzen diren barruan, mai hontan gainera arte zuzendaria dugu eta argazkilaritza zuzendaria eta ondo legoke hirurek aipatzea bai zuzendariak eta bai beste bi zuzendariak arte eta argazkilaritza zuzendariak nola lantzen duzuen hau ze eszena gehienak, potenteenak barrualdean pasatzen dira eta hori ez da lortzen bate erraza eta gustatuko litzaidake pixka bat ea horri buruz hitz egin dezakezuen. Il se trouve que ça soit depuis le court-métrage, donc moi j'ai rencontré Xavier pour faire... Eta labur metraiatik, eta berak egin zuen, Xabrek egin zuen film labur horretatik, Avant de tout perdre, gero berarekin egon nintzen, zaintza partekatuan, eta baita ere film honetan parte hartu dut. Xabi beti iristen da, ideia ondo burutu batzuekin. Ondo burutuak izaten ditu, gainera dekoratuak eta lokalizazioak bilatu behar ditugu bere ideien araberakoak. Zaintza partekatuan ere horrelaxe gertatu zen. Berela konturatu ginen, ideia horiek guztiak gauzatu ahal izateko leialki, dekoratua berregin behar izan genuen, oso zaila zen, elementu horiek guztiak zituzten etxe bat aurkitzea. Filmean agertzen diren bezala. Eta esango nuke, film honekin gauza bera gertatzen dela. Hau da, ideia horiek, Xabierren ideia horiek oso ondo burutuak zeuden, baina ez genituen etxeko dekoratuak. Lortu genuen etxea eta berehala konturatu ginen kameraren mugimendu pentsatu behar genula, eszenografia ere bai, eta ze giro, argi giro desberdin zeuden. Haiek utziko baitziguten lanean. Guk horrela lan egiten dugu elkarrekin. Ez dakit beste galderarik ote dagoen? Ez da, baldin badago beste galderarik itxi aurretik, prentsa aurrekoak, bai gustatuko litzaidakela. Uste du Xabi Legranden filmak, jadanik elkarrezketa honetan azaleratu da. Gauza asko proposatzen ditu, asko arriskatzen du. Planteatzen dituen gaiekin oso lotuta dagoela orainaldiarekin oso film komplexua da. Eta une batean gaude zeinean ez den, horren besteko film komplejurik egiten. Beraz, aurkitzea film bereziak eta benetan arriskatzen direnak ez da erraza. Beraz, guk ekoizleen ordezkaritza handia dugu prentsa horrekoan. Gustatuko litzaidake pixka bat azaltzea zergatik inpegatu ziren proiektu honetan, harreman pertsonal batetik harago edo harreman profesional batetik harago. Arratsaldeon. Xabierekin hitz egin nuen. Jadanik berarekin hasi nintzen lanean lehen film laburrean.
film laburra erraza da, errestasunak daude Frantzian film laburrak egiteko, eta bere hain ondo idatzita zegoen, egiaz esan, jadanik emakumeen kontrako indarkeria hitz egiten zuen, eta gero iritsi zen lehen film luzea, eta film laburraren arrakastari esker, erraz egin izan genuen lehen film luzea. Oraindik anetzen gehiagitz egiten arazo horri buruz, emakume kontrako indarkeriaz, eta gero ja film luzea utzi zigun balioan jartzen gai hau. Film luzea egin genuen film laburrari esker, eta bigarren film hau egin izan ditugu aurreko arrakastari esker, zaintza partekatuari esker, eta hori garrantzitsua izan da. Eta noski, egia da hau gai zaila dela, hori dokat esateko. Moi, je peux dire que j'étais enchanté de vous avoir rencontré sur Niretzat, benetan pozik nago denekin parte hartu izan dutelako proiektu honetan, nik harremana izan nuen Xabierrekin, Alexandre bitartez, kanen arkitu ginen, eta konturatu nintzen proiektu garrantzitsua zela, gai garrantzitsuekin, maskulinitate toksikoa zen gai bat, baina modu guztiz berrian tratatzen zuen, eta niretzat oso garrantzitsua zen Xabier babestea, eta gainera mezu hau nolabait helaraztea. Eta hau guztia film sendo indartsu batean, ondo antzeztutako batean. Nik bermatu nuen, Quebeceko alderdi guztiak ere ondo horrezkatuak egotea. Eta nik uste dut arrakasta bat izan dela, izan dugun lankidetza bikaina, gainera Belgikarekin ere bai. Bai, harmonia handia izan da proiektu honetan, beraz pozpozik. Eta Anton, bai, maila txikiegia da badaude beste ekoizlekide batzuk ezin izan dutenak eseri eta zorionak aiei ere bai. Bai, ni berriro? Bueno, kaixo. Galdera bat Jacquentzat. Zure pertsonaiak unkitu egin hau. Yves Jacquen pertsonaiak. Eta planteatzen nuen ze harreman zegoen pertsonaiaren eta antzezelen artean. Zure kasuan, zein izan da zuk izan duzun harremana zure pertsonaiarekin, noski, asko maite zuen protagonistaren aita, auzoko hori, baina gero konturatzen da tradizio bat ikaragarri bat egon dela. Eskerrik asko. Bai, zu eta zure pertsonaiaren arteko harremana. Bueno, gidoia oso ondo idatzita zegoen. Eta irudiak oso oroiterazleak dira, gauza asko ekartzen dituzte gogora, eta denbora asko eman zidan emozioak bizitzeko. Eta Marc-Andrérekin batera eszena horretan non ni bihurtzen naiz bere aita, bapatean. Eta zineman, edo antzerkian, gutxitan eskatu didate horrelako pertsonaia bat egitea. Egia da, Empire Ameriken, homosexual baten papera egin nuen, eta hori izan zen lehen aldia eskatu zidatela, nigandik oso hurbil dagoen pertsonaia bat egiteko. Baina ez zait askotan gertatu, beraz nik nire emozioak erabili ahal izan ditut, nigan aurkitu dut, nire barruan. Alde aitatiar bat, aitaren alderdi hori lagundu nahi duena bihotz honez, beraz Xabiere esker film honek leiho bat ireki dit, beste gauza batera. Eta hemendik aurrera, gustatzen zait emozio hoiek dituen pertsona bat interpretatzea zalean bertan dauden emozio horiek, baina gauza nahiko berria da, ez dakit erantzun dizudan. Plus ou moins. Bai, gutxi gora bera erantzun dizut. La relation, en fait, c'est une relation avec mes émotions. Bai, noski. Nire emozioekin harremana izan dut, nire sentitzen duen horrekin harremandu behar izan dut. Nire barruan aurkitu behar du pertsonaia horrekin lotzen zena, baina nik ez nuen gehiegi landu behar izan. Hau da, nire buruari joaten utzi nion eta erabaki nuen murgiltzea eta pertsonaia
pertsonaiaren bila joatea, eta hori gutxitan gertatzen da. Baina egia esan, uste dut emaitza ona dela, oso ondo idatzita zegoelako, eta gainera oso atsegina da Xabierrekin lan egitea. Pixka bat ezagutzen genuen elkar, eta lagun bateratu batek, komun batek aurkeztu gintun, eta filmaketa honetan harreman oso ona izan dugu. Bueno, hemen utziko dugu prentsa aurrekoa, Le Successeuren taldea agurtuko dugu, zorionak zuen film bikainagatik eta hemen egoteagatik atsegina da zuek zinemalien izatea, suerte on filmarekin, eta zuei ere bai zuen denboragatik eskerrik asko.